egunon gaur gurera etortzeagaitik, asteko maikideak aurkeztuko ditut. Alde batean Ander Busto daukagu, beste alde batean Asier Vega, Joseba Gezuraga eta ni neu Irune Soto. Laurok EH Bildu Bizkaiko kide bezala aurkezten dugu gure burua gaurkoan. Nik gaurko testua eta gaurko berria euskeraz emango dut eta Asier Vega kondoren erderaz. Jakin badakizuen moduan, duela hiru aste, Bizkaiko Foru Aldundiak 2013ko aurrekontu proposamena aurkeztu zigun alderdi guztiei. Eta aurrekontuak aztertu ostean, EH Bildutik erabaki dugu proposamen hori bere horretan ezin dugula inolaz ere onartu eta babestu. Horregaitik, Bizkaiko Aldundiari, astelenean berarekin egindako bilera batean, adierazi genion beste aurrekontu eredu bati buruz hitz egiteko daukagun prestutasuna. Beti ere hori azpimarratuta, beste aurrekontu eredu bati. Baina beti ere gizarte beharrak lehentasun gisa izango dituen aurrekontu eredu bati buruz hitz egiteko baldin bada. Gurekin egon ondoren, beste alderdiekin ere batu ziren, baina momentuz PNV-ek ez du argitu zein asmo duen, guri ez behintzat. Beraz, gaur, egun hauetan eragile sozialekin, sindikatuekin eta alderdiekin egon ondoren, publikoki esan nahi dugu, Aldundiaren aurrekontu proposamenari osotasunezko emendakina aurkeztuko diogula. EH Bildutik uste baitugu, arduraz hartu dezakegun erabaki bakarra hori berori dela, osotasunezko emendakin bat aurkeztea. 2013ko aurrekontuei sekulako garrantzia ematen diegu EH Bildutik, guztiz kontziente gara egun Bizkaiak zenbaterainoko egoera latza ari duen pairatzen eta bizitzen. Etxegabetzeak direla, lanpostuen suntsiketak eta langileen kaleratzeak direla, bizkaitarren gehiengo zabalak bizi duen geroz eta egoera prekarioagoa dela eta oro har herritarren pobretzea dela. Bizi dugun gizarte egoera larria kontuan hartuta, ezinbestekoa da 2013an izango ditugun baliabide ekonomikoak gizartearen beharrei erantzutera bideratzea. Hori da, hain zuzen, Aldundiaren proposamenak egiten ez duena. Arduraz jokatzea ez da herrialden arteko kromo aldaketa batean oinarritzen, ez da txeke zuriak ematean ere. Arduraz jokatzea gizartearen gehiengo zabalaren interesak defendatzea da, eta haren kontra egiten diren politikek ez dute EH Bilduren babesik izango. Guk argi dugu, Bizkaiko aurrekontuek, datorren urteari begira, 2013ari begira, zein lehentasun izan beharko lituzketen. Egoera ekonomiko honi erantzuna emateko lehentasunak, hain zuzen ere. Lehenik eta behin, gizarte eskubideen kontrako erasoa bizi dugunez, eskubide horiek bermatzeko, Aldundiak bere esku dagoen guztia egin beharko luke. Nagusiki, gizarte zerbitzuetan inbertitu beharko luke. Beraz, eta etxebizitza eskubidearen kontra izaten ari diren erasoen aurrean, lehenbailehen neurriak hartu beharko lituzke. Bigarrenik, ekonomia suspertzeko bultzada behar du Bizkaiak. Eskualdetatik abiatuta. Plan sozioekonomiko integralak sustatu behar dira eta enpleguaren sorrerarako baliabideak erraztu. Sektore publikotik ere apustu ausart bat eginez. Bestalde, ezinbestekoa da aurrekontuetarako osatzen den diru poltsa modu justuagoan biltzea. Gehien dutenek gehiago ordaindu behar dute eta egun Bizkaian dugun zerga sistema ez da inolaz ere justua. Erreforma fiskal sakona aldarrikatzen dugu, baita iruzurraren kontrako egiazko konpromiso erreal bat ere. Horrez gain, ezinbesteko jotzen dugu, udalak, herritarrengatik gertuen dauden erakundeak izanik, eskaintzen dituzten zerbitzuak mantentzeko diru nahikoa izatea. Bizkaian, hainbat herrik duten finantzia egoera itogarria kontuan hartuta, udal horientzako neurriak ere nahitaezkoak dira. Eta azkenik, herritarren mugikortasuna bermatzeko garraio publikoaren aldeko bultzadaren beharra ere ikusten dugu. Horixe izan da gure abiapuntua Aldundiaren aurrekontuak aztertzerakoan. Azterketa honen ondorio nagusia, esan dugun moduan argi eta garbi, aurrekontuek ez dietela bizkaitarren beharrei erantzuten,
eta dirua beste nonbaitera bideratzen duela aldundiak. Esaterako, gizarte eskubidei dagokienean, Foru Aldundiak men egin die Madrilek bultzatu dituen murrizketa sozial guztiei. Eta aurrekontu proposamen honekin, lehenengo graduko menpekotasuna onartzen zaien bizkaitarrei, ez zaie onartuko inolako prestaziorik. Laguntza jasotzeko exigentziak gogortu egingo dira gainera, eta 1500 familia gehiago geratuko dira inolako laguntzari jaso gabe Bizkaian. Horrez gain, laguntza pertsonalerako prestazioetan, Bizkaiko Aldundiak 50.000 euro bakarrik inbertituko ditu. Adibidez, Arabak 450.000 euro bideratuko dituenean eta Gipuzkoak 9,3 milioi euro. Bestalde, nabarmena da, datorren urterako ere, zerbitzu publikoaren privatizaziorako eta azpikontrataziorako apustu garbia egiten duela Aldundiak. Ekonomia suspertzeko neurriei arreta jarrita, ohartzen gara, Foru Aldundiak ez duela ekonomiari bultzada emateko borondate irmorik. Aurrekontu laguntza politika berbera proposatu du. Orain artekoa nahikoa ez dela izan agerian gelditu denean. Enpleguaren sustapenerako aurrekontuen 1% baino gutxiago bideratuko du. Enpresa berrien mintegirako 0,7%. Eta eskualdetako ekonomia suspertzera berriz, 0,007%. Hau da, 1.000 euro besterik ez. Hori zera, Aldundiak ekonomia aktibatzeko proposatzen duen alegina. Bestalde, askotan esan dugun bezala, eredu fiskalean zenbait aldaketa iragarri badira ere, errenta altueneko sektorek gutxiago ordaintzen dute proportzioan. Eta sama fiskal handiena, sektore apalenek hartuko dute bere gain berriz ere. Gainera, diru kopuru garrantzitsua jaso gabe utzi du Aldundiak urte guzti hauetan. Iruzur fiskalerako neurri eraginkorrak falta direlako. Alde batetik eta bestetik, sektore aberatzenek presio fiskal arinagoa dutelako Bizkaian. Udalen finantzaketari erreparatuta ere, gabezi nabarmenak atzematen dira. Udal finantzaketak bera egingo du. Aurrekontu hauek onartzen baldin badira behintzat. Udalkutxak 6,3% jaitsiko da eta gizarte kutxa aldiz 9% murriztuko da. Horri gehitu behar diogu, Aldundiak finantza egoera larrian dauden udalentzako aurreikusten duen eskaintza bakarra. Hau da, kreditu linea berri bat. Finean, epe hartainera, zorra are gehiago handitzera besterik lortuko ez duen neurria. EH Bildutik behin eta berriz proposatu dugu. Udal hoiei, Aldundiak berak aurreratu beharko liekela dirua. Ezustekoentzako gordetzen diren partida horretatik. Udalek, zorrari aurre egin ahalko diote horrela, urtero, udalkutzatik jasotzen dutenaren 10% itzultzeko aukera izango baitute. Aldundiak ordea, nahiago du bankuekin zorpetzeko aukera. Azkenik, garraio publikoaren alde egin ordez, Aldundiak asfaltoaren aldeko apustua egiten duela adierazten dute aurrekontu hauek ere. Hain zuzen, diruko puru bikoitza, bideratu baitio errepide inbertzioi, garraio publikoari baino. 157 milioi lehenengoari eta 78 milioi bigarrenari. Barik txartelaren sorrerarekin gainera, ez da txartel bakarraren beharra azetu, eta txartel bakarraren zai jarraitzen dugu bizkaitarrok. Bizkaiko diru publikoa ez da oinarrizko ikusten ditugun lehentasunei erantzuteko erabili. Nolako kudeak eta proposatzen du orduan Bizkaiko Aldundiak gizarte egoera larri honi aurre egiteko? Aurrekontuen diru banaketa aztertzen badugu, esan genezake aurrek urtetako eredu berberari eusten diola. Zehazki, bizkaitarrok zorpetu eta babes sozial urriarekin utzi gaituen eredu bera errepikatu nahi du PNV-ek oraingoan ere. Bizkaiko Aldundiak 2.200 milioitik gorako zorra du. PNV-ek kopuru horren erdia besterik ez du aipatzen, eta beste erdia eskutatzen saiatzen da une oro. Hain zuzen, Merkatal Foru Sozietatei dagokien 1.000 milioi eurotik gorako zorra da eskutatu nahi duena. Eta Urkulluk, Gasteiztik sozietate publikoak murrizteko eskatzen duen bitartean, Bilbao Jaunak aurrekontuen 125% foru sozietatei bideratzea proposatzen du. Hau da,
Aldundiaren menpeko enpresa pribatuok 348 milioi euro jasotzen dituzte. Aldundiak berak zuzenean kudeatu ahalko lituzken zerbitzuengatik. Merkatal Foru Sozietatei diru laguntza emateaz gain, PNV-ek azpiegituretan sautu nahi du bizkaitarron kopuruen beste zati handi bat. Azpiegiturek aberastasuna sortzen dutela errepikatzen digute behin eta berriz. Ez dugu ukatzen. Bankuek, enpresa eraikitzaileek eta espekulatzaileek negozio bikainak egin dituzte. Baina nork ordaindu behar ditu azpiegitura defizitarioek sortzen diguten zor guzti hori? Supersurrek datozen 20 urtetarako hipotekatu gaitu. Bekek 200 milioi baino gehiago izan ditu galeretan. Atzandako tunelen erreskatea 72 milioi euro eta abar luze bat. Zein aberastasunaz hitz egiten du PNV-ek azpiegitura hauetaz ari denean? Gutxi batzuk poltsikoratzen dituzten hoietaz? Aldundiaren aurrekontuek argi eta garbi uzten dute ez daudela gizartearen beharretara neurrira eginak. Eta azkenean, aurrera egiten badute, bizkaitarrok izango dugun gizarte eskubideen bermea are ahulagoa izango dela, horrek dituen ondorio lazgarri guztiekin. Horregaitik, eredu eskuindar eta injusto honen aurrean, gizarte eskubideen alde dauden aktoren arteko elkarlana bilatzea dugu helburu. Asteotan, honetan, hasi gara lanean. Aurrekontuen inguruko gure irakurketa zabaltzeko eta ekarpenak jasotzeko. Elkarrizketa esparruak abiatu ditugu, sindikatu, eragile sozial eta alderdi politikoekin. Beste aurrekontu eredu baten alde indarrak batzea, Aldundiaren proposamenaren aurrean izan dezakegun jokabiderik arduratzuena baita. Sozialak izango diren aurrekontu batzuen alde elkartu behar dugu Bizkaian, gizarte justuago baten alde pausuak emateko. Horren arira ere, gaur PSE-rekin izandako bileran, ezkerreko ikuspegi batetik indarrak batzeko eskaintza luzatu diegu. Eta beraz, gure asmoa argi eta garbi adierazten ari gara. Ezkerrik asko.